bizikletan egile zinen gara izan, ogibide zeukatzen bizikletia? Zelan? Ogibide, profesio modura bizikletia? Bueno, selezio hori ustien, Campeonato de Espainiako Sabadellen, Sabadell, Barcelona non zan. Ni leo karreria korri un orduen artxabletan, zikokrosa hote zen beba, antzazu, oinatina famosuek, el año 53 era no izan zan, Campeonato del Mundo, oinatin, zikokrosa, robik eta ikibaz. Ba, nik el año 54 enero korri un leo karreria zeien, artxabletan. Da ikusitien salia urteten da gero metan, el trofeu hartzen. Urten hankain nauen da, adios. Orduan ninguen prepauta ondo eta jentik ezautu bestizien itxen. Da akortan haze, arra txabaltatik gara zera kopresi gainera iotezan, karreteran, zera pantano baldera, degoan zela itxibera, kopresi itxibera bagetazan da, niztien zagutu itxen, Anton Marroti eta entzun dugozu. Marroti honei da, ni ondo prepauta ninguen da, jota itine bazin hauen, karreria, leo karreria. Zela baina eta, fotoa xeuka bera zango da, gero, selezien ustien Sabadellera, Campeonato Espainiako egiten, da, inauen bigarren. Campeonato Espainian inauen Sabadellen bigarren. Lehenik bat izkorrezio nian? Leo karreia, bai? Eta horren esan duzu? Gero eustien Campeonato del Mundura, Luxemburgon, horretu ezan Campeonato del Mundo. Ba, 54-55. Campeonato del Mundua Luxemburgon. Da ni afizionau mauen ninguen, baina ekipua, Espainiakua, fanbioen Campeonato del Mundura, eta ni bat ustien profesionalta pasa ustien. Garo, Campeonato del Mundo profesional zan, da kusko hauen, lau honetatik, ni nahi da afizionau izen, da pasa ustien profesionaltara eta Campeonato del Mundura jaintzen. Fangitzen, Anton Marrutia, Michelena, Jose Michelena, Talamio, dihuntua, izan borguzkua, hil zan, da lauro fanginen. Da bukatu hauen, Talamio horreti hon izan. Michelenak amairu garran usteot, txofio nau, amairu, puesto bat, beha aurrien dal nik atzion lasen, sartu etxan, amairu gauen. Hoi, munduruan? Campeonato munduan, Luxemburgoan. Handik etorri, oizan, handik etorri, enda, oizan, 19 febrero l'año, febreiruan. Handik etorri eta soldau jamin hauen, bitoixara. Horren, zehoza iztien, bitoixa bateko soldotza, da bitoixa, handik etorri bitoixa eta, adios. Gixu karraiko riuez. Soldau janitzen nien, gero etxin kamio bat gauken, da falta itxen nahuela, nahi ekin Barcelona hautza hone bitxeko eta horren txitsi. Horren penidakat. Ez zeirutia. Horren, zematu urtietan bilizinen bizikletan kompetizioan? Ba, gaztetan afizionetan mauna zitsa, gero Campeonato Mundura eustien, Campeonato Espainia tanoen Zabadellen, da pasaustien profesionalta Campeonato Mundura bateko. Afizionau nintzen, baina, afizionau izenaren ikusten hauen profesionala ibazten utzela, ba, eustien Campeonato Mundura. Handik etorri, da kamionan zela itxigun, hau falta itxiok eta, motiko baitzu, konduziteme guztau ero, da, adios, geixo hor txitxin hauen karraia korrentia. Horren peni beti ukirote, hauen naletxe, esatu ustia, endureinak eta 6 euro bat haitxuen da. Neupe atanik egon zeiruan hau. Eta itzu, zairie da.